BSH no se cierra. ¡Es Itxi! BSH ¡No se cierra! BSH es la Itxi. Pasaden astelenean, BSH-ko zuzendaritza aparteko deialdia egin zion lantegiko komite batzordeari, gure lantegiaren itxieraren berri emateko. Eta zergatik diogo gurea dela, gu garelako beste belaunaldi askoren azken langileak hemen lan egiten, Nafarroan jaio ziren lantegiak, eta bertan sustraik izenak zituztenak. Gure lurraldetan hainbat lantegien presentzia izatea lortu zen, Orbaizeta, Superser, Safel, Agni, Ufesa. Orain dela 30 urte Alemaniar multinazionalak hartu zituen guztiak, BSH markarekin, gaur egun Bosch, Siemens eta Balai. Guzti honengatik ezin dugu onartu Nafarroan oraindik dirauen lantegi bakarra desagertzen ustea. Multinazionalaren erabaki hau ez du BSH lan egiten dugun pertsonengan bakarrik eragina izango. Gurekin lan egiten duten beste lantegi askotan ere, lantegi hornitzaileak, lantegi laguntzaile eta zerbitzu lantegiak adibidez. Guztira 1000 familia inguru. Ondorioz, erabaki hau Nafarroako industria sektoreko izugarrizko kolpea suposatzen du. Gure helburua argia daukagu. Gure lantegiaren itxieraren erabakiari buelta ematea. Bidegabea eta guztiz neurrigabea dirudigu hartu duten erabakia. Jadanik azken elkarrizketetan enplegua mantentzeko 50.000 hozkailu inguru behar genituela egiaztatzen zen. Eta bapatean 655 kaleratze eta gure lantegiaren itxiera jartzen digute mahai gainean. Aipatu nahi dugu, zuzendaritza daukan gaitasun eta empatia hutsa. Bai formetan, bai azken urtean Espainiako lantegietan hartu izan dituen erabakiekin. Orain guk daukagu arazoa, baina uste dugu Nafarroako industria sektorearen desegitea kezkatzeko moduko arazoa dela. Zunzondegi, Akziona, Energia daukagu adibide. Hau dela eta Nafar gizarteari eta bereziki gure instituzioei egin nahi diegu deialdea gure aldarrikapenen babesean ateratzeko.